Aukeratuko dut Fabulosos Cadillacs. Justu betidanik nahi nuen zuzenean ikusi eta justu desegintzian eta azkenean lortu nuen Bartzelonan ikustea. Eta beti gustatu izan zaidan talde bat izan da bai. Talde bat aukeratzekotan bai Fabulosos Cadillacs. Disko bat Ertzainak lehena. Ertzainak izena zuna. Eta hoxe nire justu aztapenetan hori oso gustora sartu zitzaiten diska izan dudan. Desende jarraitu nun gero Ertzainak gainera, azkeneko kontzertuan egon nintzen, eta guain azkenekotan berriro bueltatu zenen Kafe Antzokin egon nintzen. Eta bai, nire uste Ertzainaken lehenengo diska osoa da, abesti hartuta ere. Gustoko kantu bat, azkenean musikari gogoko eta erreferente horrekin ikusita, azkenean Manu Txauren Klandestino abestia. Bizkat, hauen gainera iparraldera etorrita, etorkinen da historiakin kontatzen duna eta hori da. Gustoko kantu esaldi bat, Ertzainaken pakean utzi arte. Ea, noizbait, pakean uzten gaituzte. Manu Txau. Nire ustez, bere ibilbide guztia jarraitu dut, eta niretzako erreferente bat izan da. Bai, entzule moduan eta baita musika jartzeko garaian. Irratin bidez edo grabazioak MP3an edo digitalen, lehen garai baten gehiago. Igual CD-ak eta baita kasetak eta viniloak CD-ekin hasi nintzen eta gero hori azkenean digitalen bukatu dut. Bain dela gutxi egin dut eta gaztaino. Hori beti funtzionatzen du eta kiston arrakasta du eta ez nago bat ere presionatuta musika jartzeko garaian, oso lasai, nire jakinduri guztia musikan erabiltzen du. Nik gehiago naiz areto txikiak. Areto txikiak, Ertzainak, Euskal Herrian bi aipatuko ditut. Kafe Antzokia eta azken alditan Atabal, Biarritze. Manu Txau. Manu Txau da Baionan. Desente ikusi ditut Manu Txaurenak, baita Lizarran gero programan zati banitzen, baina Baionak zezen plazan, gero diska aterazula doblea, hoxe horrekin gehatzen naiz. Hor, elkarrik aterazuten Tijuana in Blue eta Potatoren diska. Justu behaienen lehenengo diska behien ibilbidetan, eta desente, entzundako diska da bai gainera. Zeneko diskoa vinilon, gainera vinilo doblea, Odeiren goizegi hiltzeko diskoa. Odeik bai autodidakta moduan egiten dituen baseak eta gero letrak. Nola ez, bertsolari tikan etorritan letra sakonak eta indar handikoak.